Kaso, irakurri lasai, patxaran, eta saiatu zetezte informazio esanguratsu ateatzen. Eta oantxe bertan, egongo gea berriro. Kaso, problema irakurri dezute ezta, pixka bat korapilotsua informazio asko dagolako. Baina guazen hastea beti bezala galderatik. Zer galdetzen digute? Zer eskatzen digute? Esaten digute, zenbat aldiz dagoen problema. Horan, problema kopurua galdetzen digute. Problema kopurua. Ez dakigu. Eta, noiz dago problema hori? Zer gertatzen denean? Bi pisuko bi autobusak bat egiten dutenean geltokian. Autobus asko daude, ikusten dudanez, 28 linea daude, 19 nasa daude, problema da, bi autobus daudenean. Topo egiten dutenak. Eta bat da, 50 minuturo etortzen da, eta hori da, Bartzelonakoan, eta noiz arte daude? 7 arte. Hori da, azkeneko momentua, zazpitan alde egiten du, eta ez detortzen egunean behartan. Bestia, Bilbokoa da 40 minuturo, Bilbo, eta hau, horren berandu bukatzen du, 10etan. Zein diferentzi dago bat eta bestean artean? Adibidez, 7 aurrean problemarik ez dago. 8etan, 9etan, 10etan, Bilbokoa bakarrik dagoenez, arazoa egon daiteke lehenago, 7etan, 6etan, 5etan, noiz hasten dira goizeko 6etan, eta hasten dira goizeko 6etan. Orduan, guaz ikustea, noiz dagoen problema. Hau, baldin bada 50 minuturo. Eta bestea, 40 minuturo ikusi bat dugu, biak noiz egiten duten topo, ez? Horrela, eta beste horrela, iritsiko da momentuak, elkartu ingo dianak. Hori zer da? Hori da multiploa. Multiploak aurkituko ditugu. Multiplo komunetako txikiena. Norena, 50 eta 40-rena. Hau kalkulatzeko jarriko dugu. 50, bikin, 25, bostekin, bostekin bat. 50 da, bi bider, bost berri. 40 deskomposatzerakoan, da, bina, 20, zati bi, 10, zati bi, bost, zati bost, bat. 40 da, bi ber iru, bider bost. Deskomposatu ondoren, orain multiplo komunetako txikin hartzeko, hartu baretugu guztiak. Hora, egia esan, hemen, 2 eta bosta, denak hartuko ditugu, baina berretzale handienarekin. Hora, hemen, 2 eta hemen 2 berriro hartuko dugu 2 berriro. 5 berri eta 5 hartuko dugu 5 berri. Guazen kalkulatzea. 2 bider 2, 8, 5 bider 5, 25, 25, bider 8 berren. Horain, 200 minutu dira. Horan, 200 minutuan elkartuko dira. 200 minutu, guazen ordutara jakitea zenbat ordu dira, bestela ezingo dugu ondo kalkulatu. Horan, 200 minutuak zatituko dugu, ordu bakoitzak dituen minutu kopuruakin. Ordu bakoitzak zenbat minutu ditu? 60. Horra egingo dugu, zati 60. Eta ez ditugu zeroak kenduko, bestela, ondarra, atako zaigu desberdina. Mantendu behar dugu dagoen bezala, Orduan, zenbana, 3, 3 bider 0, 0, 6 bider 3, 18, 2. Orduan, 200 minutu, zati 60 minutu, zehatatzen ezkigu, 3 ordu eta 20, ondarra, zer dira, 20 minutu. Honek esan nahi du, 3 ordu eta 20 minutu pasatzen dianean, elkar topo ingo dutela. Eta
berriro beste 3 ordu eta 20 minutu pasatzen direnean. Orduan, lehenengo aldiz, noiz egoten dira biak batera, goizeko 6etan. Hor arazoa dago. Pasatzen dianean 3 ordu eta 20 minutu, berriro egongo da arazoa. Noiz da? Goazen batutzea 6-ri 3. 9, 20. 9 eta 20 direnean. Jarrai dezagun. 3 ordu eta 20 minutu gehiago. Hori 3 eran existita, 12 eta 40 minutu. Horren, beste 3 ordu eta 20 minutu. 20 minutu edan esten badiot, 40 gehi 60 ordu bat, ja. Da, orduan, erantzi bat diot ordu bat, 3 ordu behi. 12, 13, 14, 15, 16, lautan. Urrengoa, erantzi bat diot 3 ordu eta 20 minutu. 16, 17, 18, 19, eta 20 minutu. Eta, kasu honetan ikusten dut, Bartzelonakoa ez dagoela. Orduan, ja bukatu du, 7 alde egin du eta ez dago hemen. Orduan, hemen ez dute topo egingo, orduan, zenbat aldiz egingo dute topo 6-tatik aurrera, 3 aldiz. 9 eta 20, 12 eta 40, ordu batek 20 gutxitan, eta 4etan. Orduan, 3 aldiz da erantzuna. Hau da, lehenengo problema. Eta bigarrena, irakurri berazute, bitxi dendari buruzkoa. Testua motzagoa da. Eta nik uste dut, errexago ingo dezutela, datua jartzea eta beste problema da, jakitea zen den soluzioa. Kusiko dugu. Oraintxe, irakurri zazute, 2 aldiz gutxinez, Ze moduz, hobeto ez da, aurreko problema baina errexagoa dago. Orduan, guazik uste bitxiten den datua jartzea. Lehenengo gauza, zer galdetzen digute? Galdetzen digutena da, zein da eskatu behar dudan kateen luzera neurria. Zerrekin egin behar dugu? Perlekin. Orduan, kateen luzera neurria. Kateen luzera neurria. Zerrekin egin behar dut? Perlekin. Oida, negoza ez dakiguna. Eta bigarrena ez dakiguna, zenbat kate eskatu behar ditut. Horra, kate kopuru ere ez dakit. Kate kopuru. Oida, bi datuak ez dakizkidanak. Oan guazen ikustea, zer dakidan? Dakit, 154 perla zuri daudela. Horra, 154 perla zuri daude. Zer dakigu gehiago? 80 perla gris daudela. 80 perla gris daude, eta 12 brillante gorri, hori ez jarriko. Galdetzen digutena da, kateen luzera neurria perlekin egin dena. Orduan, ze jolaztegu zema brillante daude. Hori gerorako, beste problema bat egiteko, ez hau egiteko. Hori jakinda, guazen ikustea nola egiten den, edo ze prozedura jarritu bat dugu. 154 perla zuri baldin badaude, eta 90 perla gris zatitu inbarko dugu, banatu inbarko dugu, lepokoak egiteko. Orduan, banatzerakoan, egiten zatiketa bat. Orduan, ingo dugu, zatiketa, zatitzaile komun, baina handien hartu behar dugu. Esan digutedako, lepokorik aldeen handien egiteko. Orduan, zatitzaile komun handiena, 154 eta 90 perlena. Orduan, deskomposaketa ingo dugu, 154, zati 2, 72, zati 2, 36, zati 2, 18, zati 2 asko daude, zati 2, 9, zati 3, 3, 3 bat. Orduan, 154, da, 2 behar lau, 2 3 behar 2. 80, zati 2, 45, oain zati 2 ez da. Irukine, ataz ez egun. Lau gehi bost, bederatzi. Horrein irukin, bada. 45 zati 3. 15, hau iruko taula da, zati 3 bost, bat. Zagit azkar egin noan, goatu zaitezte, zaditzaile izpidea zentzu diren. Eta horrein, 90 bat izango izake, 2 bider, 3 ber 2, bider bost.
zatitzaile komuna handiena kalkulatzeko hartu behar dira zen biderkade komunak. Horan dugu bia eta hirua. Bia eta hirua. Bosta ez, zer da komuna ez dago bietan. Eta txikienarekin bi berlau, eta hemen bi. Horan bi hartu behar dut, bi berlau ez. Hiru berbi eta hiru berbi, hori bai. Ordan, hiru bidar hiru bederatzi, bidar bi hemezortzi. Horan, badugu erantzuna. A, izango ezake, hemezortziko kopurua. Horan, perla kate bakoitzean, hemezortzi perla jarriko ditugu. Eta bigarren galdera da, kate kopurua. Zenbat kate eskatu beharko ditut? Hortarako egin beharko ditut, zatiketak. Hartu beharko ditut 154, eta zatitu beharko dut, 18ekin, jakiteko zenbat kate egin behar ditu da. Orduan, hau izango litzake, zati 8, 8 bider 8 94, 6 bururako, 8 bider bat 8, gehi 6, 0. Orduan, 8 kate perla zurientzat, bada beste modu bat, aurrekoan esan dizuen bezala. Zatitzaile komuna honena da bi bidar hiru berbi. Bi bidar hiru berbi. Orduan, ze gelditzen zaigu hemen? Bi berriru. Orduan, bi berriru 8 da. Ulertu da? Hau da, bi, bat, bi, hiru, lau, bat, bi. Komuna da hau. Orduan, bi bidar bi, 8 perla zuri. Zatiketak ez egiteko, kaso honetan. Eta beste honetan. 18ko kopurua da, eta ditugu 90 perla zuri. Horra hartu behar ditugu 90 perlak, eta egin dugu berriro, zati 18. Kaso honetan, egingo dugu bidar bost. 8 bidar bost berrogei, lau bururako, bost bidar bat, bost gehi lau bederatzi. Ordan behar ditugu, bost kate perla grisentzat. Guztira, 13 kate. Hemen, zatiketa ez badu egin nahi, kaso honetan, egin beharko duguna da. Zein da zatitzaile komuna handiena? Bi bidar hiru berbi. Orduan, hau kentzen badut, zenbat kate behar dira? Bost. Eta honekin bukatuko genituzke bi problemak. Beste bat arte, agur.